Naru Agirrek 16 urte ditu eta Zestoako Arroagoiko auzokoa da. DBH-ko ikasle ez ezik musikaria eta pilotaria da. Zestuko bandan jotzet. Dela 3 urte hasi nintzen. 8 urtekin hasi nintzen perkusioa ikasten, da ontsi arte hondik ez dut laga. Zestuko festetan da kalea atatzean, hor parte hartzia, gaia perkusioa lehenengo filan jutea, eta hor arro. Musika zaletasuna familiaren gandik datorkio, pelotarena auzotik. Arroa auzo txiki bada, eta nik uste pelotako afizioa horti datorki dela, hemen jende gutxi bizia eta daun gauza bakarra frontoia dalako. Etorkizun handiko pilotaria Naru Agirre laboralkutxa tornoa jokatzen ari da Plaza Andreak saioan. Bere taldeak ez du oraindik punturik, ostegunean ezinbestekoa dute garaipena. Geltze partida danak azkenengo partida bezala finala bezala burrukako bertitula. Hori puntuik ez du lortu eta ja hau ez badu lortzen lanak asko zailduko zeskiula. Atzelari izanagatik lauterdian jokatzea gustuko du. 30 urte zaharragoa den Maite Ruiz de Larramendiren kontra galdu egin zuen. Ostegunean beste beterana bat izan dezake zain, Iera Agirre Leitzarra. Gu geurea irabaztea, dana ematea eta ze pasatzen.